Kaixo, ani izena dut eta Sheffielden jaioa naiz, iparin Galaterran. Nire pasioa politika da, eta munduan gertakari politiko handienak izan diren lekuetan izan naizela esaten dut arrotasunez. Apartheidaren aurka altxaginen, nuklearren aurka, mehatzarien alde Irakeko gerraren aurka, zapatisten irautza ere ezagutu nuen eta noski, baita Kataluniako erreferenduma ere. Eta horretan jarraitzen dut. Euskal Herrian, 3 milioi kilometro egiteko asmoa zegoela jakin nuenean, nire buruari esan nion. Euskaldun hauek burutik jota daude. 3 milioi kilometro? Izugarria da. Ezak kirolariak direlako edo, ez. 5.270 milioi urrats askatasunaren, bakearen eta konponbidearen alde. Herri oso bat mugimenduan ikaragarria izango da. Mugimendurik gabe, ezago aldaketarik. Ingelesez, mugitu aditza zerbait ikunkitzen gaituenean ere erabiltzen dugu. Zerbait benetan sentitzen dugula adierazteko, ez alda ederra. Galileok esan zuen bezala, epur simuobe, mugimendua gara. Beno, presnago, nire egiteko entrenatzen hasiko naiz, nire onena emango dut, hemen nago, nire kilometroa egiteko prest. Eta zu, baltzatoz, orain da unea, ari entrena galduko dugu bestela. Nik ere egingo dut. Nik ere bai. Nik ere bai. Nik ere bai. Nik ere bai. Aukera eder baten aurrean gaude. Edozein tokitan zaudela, mugitu, eragin. Zailtasun guztien aurrean irudimenez. Aurrera egiteko beldurrik gabe. Itxasoak urak eta lurrak bat egiten duten lekuan bizi nahi dugulako aske, elkarrekin. Izan gaitezen bidea, elkar bizitzarako eta bakerako bidea, etxerako bidea.